Kaixo egunon. Hoy vamos a ver cuándo se utiliza la partícula al en euskera. Toda la información y los ejemplos de este vídeo los hemos obtenido de la web irale.hezkuntza.net, web muy recomendable ya que tienen un montón de dudas resueltas y se afanan por dar unas contestaciones muy curradas. Vamos directamente con el contenido. Noiz erabili al partikula. Zuzenean, bai ez motako galderetan erabiltzen da. 3 datu komentatuko ditugu horren inguruan. Lehenik eta behin, ekarri dezagun zer dioen al sarreran euskaltzaindiaren hiztegiak. Al, bai ez galderak markatzeko, adizkiaren ezkerrean ezar daiteken hitza da. Etorri alda? Gaixo altzaude? Ez aldu ekarri behar? Hori ere ez aldaki? Ba aldabil? Ez algaren isilduko ari da galdezka. Bi. Al partikula batez ere gipuzkeraz erabiltzen da. Eta beraz, asko zabaldu da komunikabidei esker. Bizkaieraz eta nafarreraz, esaterako, ez da inolako partikularik txertatzen bai ez motako galderetan. Gaixo altzaude? Edo, gaixo zaude? Baldakizun nor etorri den? Edo, badakizun nor etorri den? Eta 3. Bai ez motako galderetan erabiltzekoa da al partikula. Eta beraz, ez da bestelako galderetan erabiltzekoa. Hau da, ezin dira batera joan al eta galdetzailea. Adibidez, nork apurtu du? Eta ezingo dugu esan, nork apurtu aldu? Edo, non dago Mikel? Eta ez, non aldago Mikel? Beste barik, al partikularen inguruan galderarik baduzue, idatzi mezu bat bideoren azpian eta saiatuko gara erantzuten. Ondo izan eta agur!